Oier Bidaurratzaga Labeko delegatua eta enpresa batzordeko kidearekin gaude hemen, Tubur Reunioseko enpresa atarian. Lehenik eta Oier, nola baloratzen duzue gaur gertatutakoa eta ze irakurketa egiten duzuen gaur hemen ikusi dugunaz? Egunon, eta balorazioa apurtxu bat nire barruak gazi gozoa izen dit, ez? Hemen enpresak antolatu duen zirko hau itxela izan da. Furgonetetan ez dakit 6 furgoneta etorri diren, ez dakit zenbat zeta, ez dakit zenbat kasko gorri etorri diren ona. Esan diegu lehenengo momentutik, bakarrik egingo genuela harrera bero bat emon kritiko, bere burua kritikoz jartzen duten hoiei, eta ez ala ez gertatuko, eta hala izan da, ez da ez gertatu. Lehenengo momentuan, greba piketea edo hurbildu da beurei esatera ze arriskutsua dan, guk ikusten ditugun 3 aurrekariak edo jarriko zirela gaur, ez? Bata da asanblada bat deitzearena sinadurak erakutsi barik. Bigarrena da eskubide fundamental bat greba dan moduan boskatzearena, iruditzen zaigula izugarria, guri zelan aldi guten greba eskubide hori kendu. Badakigu greba eskubidea dagoela eta baita lanerako eskubidea dagoela, eta hala gertatu izan da, baten bat saiatu dela sartzen eta sartu da, eta beste batzuk, beste leku batzuetan daudelako lanean, eta guri bost, badakigu sartzeak pikete informatibo bate pasatu beharko duela, eta alas izango da. Eta 3. aurrekaria da, zelan deitu duten bebai, kanpoko enpresa bateri Amurrioko asanblea batetan parte hartzera. Azkenean ez dira etorri, hori komentatu dute, baina 3 aurrekari horiek oso arriskutsuak iruditzen zaizkigu. Zeintzu dira, sartu diren langileen profila oro har? Gehien bat hitzarmenez kanpokoak eta bulegoetakoak. Atzo eukizen duten bilera zuzendaritzarekin, eren egun sartu zen Tubur Reunio sartzeko dunen konkurtsoan, imaginatzut berri gutxi, baina nolako izan zen bilera hori? Tristea bebai, eurek plangintzatuta zeukaten 10 minututan bukatzea, bakarrik komentatu nahi zuten idatziz aurreko gunean eurek registratu zutena eta bidali zigutena, zelan hartzeko dunen konkurtsoan sartzen ginela, eta eurek izango zirela administradore konkurtsalari izango zietela zer egin eta zerrez, baina berak erabaki behar zuela. Beraz, triste, pilaren batetik daramagulako eskatzen bilera bat batzordetik, eta hilabete eta 5 egun beranduago konbokatzen gaituzte 10 minutuko gauza bat egiteko, eta komentatu behar dugu bai ala bai zelan bukatu zen bilera hori. Feoak hostia bat emon da mai gainean, eta esan ez basta ja, altxatu zen, eta aldegin zuen. Lotxagarria. Egoeran aurrean eta bukatzeko, piketetik ezakitze aurrera begira ze urrat, ze asmo, nola ikusti dituzuen datozen egunak? Orain greba deituta daukagune sindikatuak, baloratu beharko dugu ze agertokian sartzen garen, dokumentazio bat eskatu dugu eureke hartzeko dunen konkurtsoan sartu alizateko, bideratu duten dokumentazio hori eskatu diegu, iakartzen diguten, saiatuko gara hori baloratzen eta plantillarekin batera erabakitzen hurrengo pausuak. Osondo mila esker, Oier, eta animo. Zuei, eskerrik asko.